Kaixo, Maider Uarte eta Iñaki Goirizelaia gara, biok Bilboko Ingenieritza Eskolako irakasleak eta IBT ikerketa taldeko kideak. Jarraian, egin dugun azken liburuaren aurkezpena egingo dizuegu, sareetan zehar dantzan Java erabiliz. Gauzen internetek, Internet of Things, izugarrizko bilakaera izan du azken urteotan. Egunero erabiltzen dugu sarean dagoen aplikazioren bat eta ezinbesteko tresna bihurtu da. IoT delakoaren aplikazioak ingurune banatuetan egikaritzen dira, hau da, edozein tokitan eta sarearen bidez konektatuta dauden gailuetan. Adibidez, sakelako telefonoetan, konputagailu pertsonaletan, sentsoretan, tabletetan. Sareetan zehar dantzan Java erabiliz izeneko liburua berezia da. Aipaturiko ingurune banatuetan hain ezagun bihurtu diren aplikazioak programatzeko oinarrizko kontzeptuak ikastea da liburuaren helburuetako bat. Baina Java programazioa lengoaia ere aipatzen da izenburuan. Horrek esan nahi du, klaseak eta objektuak, hau da, objektuetan oinarritutako programazioaren oinarrizko kontzeptuak sarean dantzan ipini nahi ditugula. Metafora horren bidez, ingurune banatuetako programak egiteko erabiliko ditugun klaseak eta objektuak sarean zehar ibiliko direla adierazi nahi dugu. Gailuen arteko komunikazioa lortzeko informazioa toki batetik bestera bidaliko da sarearen bidez, eta xede hori lortzeko klaseak eta objektuak erabiliko dira. Horrez gain, kontzeptu horiek ikasteko erabiliko diren adibideetan, askotan, euskal dantzak aipatuko dira. Horregaitik, kontzeptu tekniko horiek ikasten dituzun bitartean, dantza horiei buruzko azalpen laburrez eta ilustrazio zoragarriez gozatzeko aukera izango duzu. Teknologia eta kultura eskutik joan behar dira. Ez dago beste aukerarik. Euskal Herriak ikerketan oinarritutako berrikuntza eta teknologia berriak sortu behar ditu. Baina ahaztu gabe, gure kultura aurrera egiteko ezinbesteko tresna ere badela. Zalantzarik gabe, teknologian eta gure kulturan oinarrituta, etorkizun hobea eraikitzeko aukera paregabea daukagu. Jarraian, Maiderrek liburuaren erabilpenari buruz azalpena emongo digu. Gure liburua erabilgarria eta erabilterreza izateko, gure liburuan agertzen diren adibideen fitxategiak interneteko biltegietara igo ditu. Eta beraiek erraz deskargatu ahal izateko, liburuko kapitulo bakoitzaren hasieran QR kode batzuk ipini ditu. Hortaz, nola egin behar dugu QR kode horiek erabilita adibideak jaisteko? Sakelako telefono batekin, QR kode horiek eskaneatu, hori da, eta eskaneatuta ematen dizkigun aukeren artean kopiatzearena aukeratuko. Orduan, hemen badaukagu kopiatuta QR kodeak emandako interneteko helbide hori, eta orain nahi duguna da hori ordenagailura pasatu bertan deskargatu ahal izateko eta probatu ahal izateko adibide hauek. Orduan, modu erraz bat da hartzea mezularitza aplikazio bat adibidez hau, eta bertan mezu batean kode hori bidaltzea gure buruari, ezta? Ordan bera itxatxita, aplikazio hori horrek mezua bidaliko digu, eduki behar du ere bai ordenagailuz erabiltzeko aukera aplikazio horrek, ezta? Orduan hemen ikusten ari gara zelan iritsi den, sakatzen dugu eta bertan ematen digu aukera ikusteko gure biltegia. Bertan kapitulo bakoitzaren adibide bakoitza karpeta ezberdin batean egongo da. Orduan, ikus dezakegu, zer dagoen karpetetan eta baina errazena izaten da zip modura deskargatzea eduki osoa. Orduan hori deskargatuta, irekiko dugu deskargatutako hori, eta karpeta honetan bertan, erauzi egingo dugu, zip hori deskonprimatuz. Hor barruan orduan ikusten ditugu, esan bezala, karpeta ezberdinak eta horietako bakoitza adibideen fitxategiak izango dira. Orduan, orain geratzen zaiguna da, erabiltzea
programak konpilatu eta probatzeko balio duen aplikazio bat, gure adibideak probatu ahal izateko. Hemengo honetan adibidez, jadanik badaukat sortuta Java programa bat, egin behar dudan bakarra da, adibideko fitxategiak bertara kopiatu. Orduan modu erraz bat da, hemen sartu, adibide honen karpetan adibidez, eta bere edukia kopiatu proiektu horretara. Orduan, behin kopiatuta dagoela ikus dezakegu nolakoa den fitxategia eta proiektua egikaritu edo exekutatu dezakegu modu honetara, eta hemen azpian ikusiko genuke, benetan zein den emaitza, ikusi halko genuke liburuan esandakoa dela. Baina horrez gain, gustatuko litzaiguke edo uste dugu beharrezkoa dela benetan ikasteko zuen proba propioak egitea ere. Orduan, gonbidatzen zaituztegu gure adibideak dantzan jartzera benetan, eta zuen ideia propioekin aldaketa ezberdinak egitea. Horrela benetan ikasketa prozesuan lagundu ahal izateko eta ahalik eta probetxugarrian izateko. Orduan, hemen esaten den bezala, honekin.